Askatasuna, zer da askatasuna? Azke jaiotzen gara, baina bizitza pasala gure barruko hartzelan giltzapean sartzen ditugu bestek onartzen ez duten errealitatea. Zori baten hegaldia bezala, ametsak garatu eta bizitzako haizen norabidearen menpe lagatzen gaitu, gure benetako nia ezagutuz. Aske izateak, ausarta izatea eskatzen du. Norberaren pentsamoldea eta bizi garen munduko kaiolak apurtuz. Gaur egungo sozietatean, ezberdintasuna eta dibertsitatea zigortzen dira. Baina ezin dugu beste nesjakintasunak eragindako beldurraren menpe egon eta gure askatasuna baldintzatu. Irten, Bizi, izan, egan egin. aske izan.